azkenean ikusiko dugu, ea nola jarri, beraz, azken izlaria, nauka saio honetan, Isabel Moreno izango da, fisikaria, meteorologoa, atmosfera ikertzen du, Davide ezberitan lan egin du, eguraldi saioan, eta orain aurkezlea da, Akin la Tierra saioan, liburu bat ere argitaratu du, Cambio Climático para Principiantes. Txalo bero bat, Isabel Morenorentzat. Mila esker, zer modu zaudete? Abiatuko gara bidaia batean? Goazen ba, autoa hartuko dugu, ezagutuko duzu, badakizu zein dan, ez? Bai, Deloriarena. Back to the Future-ekoa. Bueno, iraganera egingo dugu. Garai honetara, adibidez dinosauroetara. 200 milioi urte atzera eginda, 66 milioi urte atzera arte, egon ziren lurrean. Orain, bizi balira, hotza pasatuko lukete, ze garai hartan lurra beroagoa zen. Badakigu ze gertatu ditzaien, hala ere, ezta? Meteorito bat etorri zen eta desagertu egin ziren. Delorean erekin, historiako beste une batera joan gaitezke, 27 mila urte atzera eginda, Marseillara, leize batera, koskera izenekoa, eta ikusiko dugu, hau margotzen ari dira, direla, eta zer da hori, zer dirudi, pinguino bat? Garai hartan, pinguino bat marraztu zen orain Frantzia den horretan, baina horretarako 36 metro bere egin beharko dugu. Garai hartan itsasoa orain baino 120 metro berago zeuden. Temperaturek gora egin zuten, temperatura asko homogeneoagoak eta horrek zibilizazioak ekarri zituen, ba Egiptokoa, Mesopotamiakoa eta Delorean horrekin 19. mendearen erdira etorri gaitezke, iraultza industriala etorri zen, eta neko deigarria izan diteke gaia ondo ezagutzen ez duzunentzat. Une horretan, 19. mendearen erdi aldera, lehen ikerlanak egin ziren, adierazten zutenak CO2 kopuruak atmosferan lotuta zeudela atmosferaren temperaturarekin. Lehen biziko emakume bak argitaratu zuen, ur urte geroago, baina ez dakigu tindalek ezagutzen ote zituen futen azterlanak. Uste dugu ezetz, ze garai hartan zientzia etzen orain bezain erraze transmititzen edo edatzen. 19. mendearen amaiera aldera lehen kalkuloa egin zen, esaten ziguna nola aldatuko litzatekeen temperatura atmosferako CO2 kontzentrazioaren arabera. Une hartan, Arrhenius-ek argitaratu zuen artikulu hau idatzi zuten glaziazioak ulertzeko, hori zegoen boladan. Artikulu horretan esaten da, badakitela karbonoa, energia lortzeko behar den CO2 hori, isurtzen ari den hori, badakite, sistema klimatik, klimaren sistema konpensatu zezakela. 1906, 2023, beste zerbait badakigu, ez dauko inolako zalantzari CO2 kopuruen isurketek gora egin dutela. Klimaren sistema ez delako gai igortzen ari den hori guztia konpensatzeko. Larriena ez da zenbat CO2 daukagun atmosfera maizik eta ze erritmotan ekoitzi den. Inoiz ez ditugu gaur egungo konzentrazioiek, ikusi CO2 konzentrazioiek. Arrazoi zuten, 19. mendeko zientzialari haiek lotura ikusi baitzuten tenperarekiko eta negutegi efektuko gas konzentrazio horiek zer ikusia daukatela temperaturen igoerekin. Muga bat jarri dugu gure buruari, gradute erdi, ezinezkoa da jada, baina 2 graduko hori ere ezinezkoa da. Baina bidaia batean abiatu gara fikziozkoa Delorean horrekin, eta beraz, beste mundu ideal batera joango gara, ostadarrez bete egongo dena,
Eta pentsat ezagun zertatuko litzake orain igortzari utziko bagenio. Orain txe utziko bagenio, zeo bi konzentrazioak elirateke jetxiko datozen urteotan, urte askotan. Mendeetan zehar itxoin beharko genuke zeo bi hori nola murrezten den ikusteko, beraz temperaturak ere elirateke gehiagi jetxiko, azkar jetxiko. Historio hori politegia da, hori ez da geratuko. Zenbat eta denbora gehiago hartu isurketa horiek bertan bera usteko, gehiago kostako zaigu gure atmosferatik kentzea eta temperaturak jaistea. Hala ere norbaitek esan dezake, Isa, bai, oso ondo. Baina igortzeari ez diogu orain txutziko, bai honik, badakit, arrolak landatzen baldin baditugu, ba, karbonoa lurra geratuko dela, ostoetan, eta bar, bai, bueno, oso irtenbide ona izan daiteke, onura klimatikoak izango ditulako, bertako komunitateak implikatuko ditulako, eta gero, bioniztasun onurak ere izan ditzakegu, bai, baina hori dana ondo egin behar dugu. Ze, hemen dikateratzen baldin bagara, eta arbola landatzen azten baldin bagara, ez balda badakigu ondo, zer egin beharko genuke, ba, behar da, espezie inbaditzaileak ekarriko ditugu, lurra degradatu dezakegu, eta gero, lurrek ezin dute nahi dugun guztia jaso, zeo guztia jaso. Baina beste norbait esan dezake, Isa, ni badakit teknologiari esker, ba, badaude fabrikak, lantokiak, zeo bi hartzen dutenak, hautsi, eta beste zerbait bihurtzen dutenak, eta hori lurrean, ozeanoan sartu dezakegu, eta bar. Bai, hori existitzen da, egia da, eta espero dezagun, etorkizunean ere existitzea behar den mailan existitzea ere. Ze, egun, ez dago maila horretan, zeo bi hori guztia konpensatzeko. Beraz, askoz ikerketa gehiago behar dugu, baina lehen esan dizuedan bezala, espero dezagun hori urte gutxi barru eskura egotea. Eta zer gertatuko litzateke hori gertatzen denean, bagoazen berriro ere mundu ideal horretara. Beraz, zeo biak kenduko dugu, 500 parte milioiko konzentrazioetan adibidez, mesedez, ez dadila horretara iritsi. Zagatatuko litzateke, zeo bi horik entzen baldin dugu atmosferatik, urte batzuk beharko lirateke, temperatura kontura daitezen hori gertatu dela. 10 urte beharko lirateke, eta orduan bai hasiko litzateke berazko joera hori, berazko emaitza hori. Beste adibide bat, permafrosta. Gaina zale, gelatu hori poloen inguruan dagoena, hori urtzen ari da, eta naiz eta zeo bi hori kendu, ba, hamarkada batzu beharko lituzkete horretaz jabetzeko. Baina, egongo litzateke zerbait, urrengo hamarkadetan edo mendetan konturatuko litzatekena, ozeanoa itsasoaren maila gora egiten jarraituko du, edo zer gauza egiten dugula ere. Hene, izugarria bota duzu Iza, orduan zertarako egingo dugu ezer. Ze, bueno, itxasoak gora egiten jarraituko du. Bueno, nik hemen konparazio bat ekarriko dizuet. Etxeko gela bat erretzen dira zaizue, zer egingo duzue. Saiatuko zea, saiatuko zarete zu hori itzaltzen, ez? Eta ez be etxe osora edatzen, edo nola saiatuko zarete ikusten, bueno, nola erretzen ari da dena zue barruan zabetela. Itzaltzen saiatuko zarete, ez da? Zer da hobe? Gela bat erretzea edo etxe osoa erretzea. Zer da? Hobea, itxasua zentimetro batzuetan igotzea edo metro batzuetan. Hala ere esaten dugu, bueno, ba, gera gaitazen estendatuki onenarekin. Mugatu ezagun alik eta gehiena. Baina zer hartuko litzateke Pariseko adostasunaren edo itunaren maila horri ustea lortuko bagenu. Ba, askoz komplikatuagoa da uste duguna baino. Ematen dugun pausu bakoitzean atza egitera oso zaila izango da. 2 gradutan igotzen baldin bagara gauza batzuk ezingo ditugu berreskuratu Groenlandiako inguru batzuk edo Antartidakoak. 4 gradu baino gehiago igotzen baldin badugu, ba, askoz gehiago, oza, gehiago izango dira berreskuratuko ez ditugunak. Guazen berriro gure DeLorean horretara,
Eta galdera hori ingo dizuet. Zer izioten beldur protagonistek Back to the Future film horretan? Martiren gurasoek elkarrez ezagontzea. Oraina ez aldatzeko, zergatik ez aldatu etorkizuna, oraina etorkizuna aldatzeko, erabakimen hori eskutan daukagu, etorkizun utopiko bat nahi dugu, edo erabat istopikoa. Nun ez dugu, ez dakigun zeintzuk izango diren ondorioak, baina historio hau idatzi dugu DeLorean horretan sartu gara ikusi ditugu eraginak, ondorioak, eta aurretik daukaguna da, oraindik idazteko dagoen istorio bat naiz eta gure erabakien araberakoa izango da iraganekoa eta orainaldikoa, baina amaiera ere idatzi dezakegu, beraz idatzi dezagun alik eta amaierarik onena, eskerrik asko.